Liburu erotiko bat doan eskuratu nahi alduzu. Euskaraz 50 hitz bero ezagutu nahi aldituzu. Bi galderen erantzuna baiezkoa bada, jarraitu bideo ikusten. Carlos Aretxabaleta idazleak eta euskara satorrak aste honetan bakarrik gozatu ahal izango duzun eskaintza dakarte. Apirilaren 20-tik 24 arte, Carlos Aretxabaletaren Larrubero liburu berria doan jeitsi ahal izango duzu. Horrekin batera, liburuan bertan agertzen diren 50 hitz beroren esanahia azaltzen duen dokumentua ere deskargatu ahal izango duzu. Nola lortu dezakezun guzti hori? Bada, carlos.eus web horrian sartu eta klik eginez. Ez dizugu besterik eskatuko. Edo agian bai. Liburua ezagutzen duzuen euskaldun guztien artean banatzea. Garai zail hauetan, larrua berotzeko moduko hitzakiak behar ditugu eta. Lagunduko gaituzu? Ez ahaztu. Larrubero, aste honetan doan, carlos.eusen. Ondo izan.